Eta gaurkoan sare sozialen inguruko elkarrizketa bat izanen dugu, Instagramers Pamplona taldeko arduraduna hementxe dugu, Iker Bereiz, arratsaldeon, eta Ongi Etorri telebistara. Ni esker. Konta iguzu, zein da elkarte honen, talde honen eginkizuna? Beno, taldearen eginkizuna bada, hemen Iruñean, batez ere Iruñean, zen azkenean Nafarroa osorako ere zabaltzen den gauza bat eta, Instagram sare soziala erabiltzen duten pertsonak, elkar zerbait, amankomuna daukaten zerbait, puntu edo referente bat izatea. Nire sortu zen taldea? Taldea orain dela 4 urte. 4 urte sortu zen, bai. Gaina aurten urriaren hasieran egingo dugu 4. urteurrena eta gauzak prestatzen ari gara egun hortarako, orduan jakin nahi duna Igers Pamplona jarraitzea eta hori izango ditu egun hortako egitaragua edo prestatzen ari garen sorpresa guztien egitaragua. Osondi. Zergatik sortu zenuten horrelako talde bat, zein da zuen helburu nagusia, topaleku bat izateaz gain? Azkenean ikusi genuen bai estatu mailan eta mundu mailan talde asko zeudela zenbait hiritan. Orduan esan genuen zergatik Iruñan ez, zergatik ez Iruñan. Eta hola sortu zen, nik Iruñako jarraitzaile batzukin egin genuen kedada bat, eta hor hasi genuen hitz egiten Iruñan sortu behar genuela alako talde bat, batez ere hori, kedadak eta lehiaketak eta alakoak egiteko hemen Iruñako jarraitzaileentzako, eta hola sortu zen. Zen azkenean mundu mailan 500 edo gehiago alako talde daude, eta Iruñan bat izatea garrantzitsua iruditu zitzaigun, eta hola sortu zen. Nortzuk osatzen duzu eta aldea, jarraitzaile asko daude Nafarroan, Iruñan? Gaur egun Iruñan Igers Pamplonak 6.500 jarraitzaile dauzka. Gehiengoak Iruñekoak eta Nafarrak dira, baina baita kanpoko jarraitzaile pila dauzkagu. Orduan hori guretzako ona da, zen baita taldearen helburu bat bada Iruña hemendikan kanpo ezagutaraztea. Eta kanpoko jendea taldeko jarraitzaile izatea ona da horregatik zen azkenean Iruña ezagutzen dute. Gaur egun badakigu sare sozial pila bat ditugula interneten, baina lehenago aipatu dizun moduan arrakasta handia, ez? Dauka sare sozial honek. Instagram 10 urte dauzka, eta 10 urte hauetan gehien hasi den sare soziala izan da. Gaur egun Twitter baino jarraitzaile gehiago dauzka, Facebook bada uki ezina, Facebook bada hor erregea, baina esaten da Instagram oso azkar hasi dela irudia garrantzitsua duelako. Eta gaur egun bizi garen mundu honetan non irudia hain garrantzitsua den, horregatik Instagram izan duen horren beste arrakasta. 4 urte hauetan ze ekintza antolatu dituzue? Hemen Nafarroan, edo kanpoan, ez da? Batez ere Iruñan, zen, nik eramaten duan taldea Iruñekoa da, nahiz eta beste talde bat egon Igers Navarrakoa. Batez ere nik antolatzen dituan gauzak Iruñan izaten dira. Eta garrantzitsuena izan da, San Ferminetan izaten dugun lehiaketa. Aurten 4. edizioa izan da, eta arrakasta handia izaten duen lehiaketa izaten da, zen aurten 1.600 baino argazki gehiago izan ditugu lehiaketarako. Beraz, dexente ez? Bai, gero epaimaiak lan mordoa dauka horietatik 3 aukeratzeko. Baina ez bakarrik San Ferminetako lehiaketa hori, zen azkenean kedadak edo egiten ditugu, non
desbirtualizatu edo egiten ditugun pertsonak. Zen, azkenean guk jarraitzaile asko dauzkagu, baina azkenean pertsonalki ez ditu ezagutzen. Orduan, da horien bitartez egiten duguna bada jendea ezagutu, eta honek ekartzen duna bada jendea elkartzea eta komentatzea nolak egiten dituen argazkiak, trukoak edo beraien artean hitz egiten dituzte, eta hori baliagarria da azkenean denentzako, zen azkenean argazki hobeak egiten dituzu edo eta pertsonak ezagutzen dira eta hori niri interesgarria iruditzen zait. Eta ez virtualki bakarrik. Hori da, bai. Baina gero ere, horietaz aparte eskursioak egiten ditugu ere, baita udaletxearen eskutik antolatu ditu Iruña ezagutzeko eskurtsoak, muraietatik, katedrala ikustera, eta Aldezarreko kaleak eta puntu ez hain ezagunak ezagutzeko ibilbide bat antolatu, eta alakoak esan dizuana pertsonak elkar ezagutzeko eta argazkiak ateratzeko. Azkenean Instagram argazki sare sozial bat da, eta hori da helburua, argazkiak ateratzea. Osan, beraz, pentsatzen dute ekartzen zareten gehienon artean argazkigintza izanen dela oso garrantzitsua, ez? Bai. Eta gainera denetarik dago, zen azkenean Instagramen badaude argazkilari profesionalak, non beraien lana erakus dezakete Instagramen bitartez, edo kaleko edo norke azkenean guztiok daramagu argazki makina bat telefonoan. Orduan edo nork igo dezake edozein argazki eta horregatik guztiok argazki bat eta dezakegu eta Instagramers edo izan gaitezke. Osan, horreintxo bertan zer duzu eskuartean, ipatu iaztu laugarren urte hurren hori antolatzen ari zaretela. Urriaren hasieran antolatuko dugu erakusketa, San Ferminetako argazkien lehiak erakusketa, non lehenengo egunean emango ditu lehiaketaren sariak, eta horrekin elkartuta laugarren urte hurrena ospatuko dugu. Osangi. Eta horreintxe bertan nola burutzen duzue? Zuen lana, ze tresna behar dira posari? Gaur egun argazkiak ateratzeko badak egun mila modu ditugula, baina zuek, gero pentsatzen dut bakoitzak pertsonalki izanen duela bere metodoa, ez? Denetarik dago, esan dizan bezala askok argazkilari profesionalak dira. Eta hauek kriston argazki makinak erabiltzen dituzte. Eta gero Instagramen izaten dute beraien erakustazoka edo beraien argazkiak erakusteko modu bat bezala erabiltzen dute Instagram. Baina nik adibidez, telefonarekin egiten ditutia argazki gehienak. Gero bakoitzak bere trukoak dauzka, zenbait aplikazio erabili ditzakezu editatzeko, argazkia editatzeko edo. Baina nik berez, ia argazki gehienak telefonarekin ateratzen ditut. Orduan, erreza da edonork Instagram erabiltzea. Eta bakoitzak gainera gero bere metodoak, ez? Hori da. Sekulako kamara balin baduzu, argazki itxurosagoak igual egin ditzakezu. Hori da, bai. Mobilarekin ere ederki moldatu daiteke. Bai, primeran, bai. Osangi, bukatzeko ze uste duzu sare sozialen inguruan? Zuen taldetik, ezagit, gaur egun hain garrantzitsuak direnez, ia mundu guztiak ditu sare sozialak. Niretzako garrantzitsuak dira. Eta gaur egun esan dizuetan irudia hain garrantzitsua den mundu honetan, Instagram bezalako sare soziala bat erabiltzeak garrantzitsua iruditzen zait. Eta batez zerbait saldu nahi duen pertsona batentzako. Adibidez, niretzako oso interesgarria iruditzen zait Instagram adibidez denda txikientzako. Non ez dituzte denda handiak bezain errekurtso
horren beste errekurtso, orduan, sare sozialen bidez, oso erraz ailegatu zaitezke edozein pertsonetara. Eta ez daukate kostu handirik, eta denda txikientzako oso interesgarria iruditzen zaidan tresna da. Bai, batez ere promoziorako, ez? Hori da. Eta ez bakarrik dententzako, baizik eta azkenean bakoitzarentzako baita. Instagramen agertzen dira abeslari pila, modelo pila, eta denetarik. Azkenean zure burua saltzeko modu errez bat da. Gainera aipatzen duzunez ez, gehien hasi den sare soziala izan da, horrek ere baduela eragin handia, guztiongan. Bai. Oso ongi. Naik, mila esker, Txaloa telebistan izatagatik oso interesgarria kontatu eguzuna, ongi segi, eta ea arrakasta handia duzuen. Mila esker zuei, gonbidatzenagatik, eta beste bat arte. Mila esker.